Kaixo, nere super txiki maiteak, zer moduz gaude, nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretu hauek praktikatzen, espero dut baietz. Jendea konbentzitu beharrean zure burua konbentzitzen saiatu, energia hortan gastatu. Izan ere, traba gehiago eukiko dituzu, zure buruak ez duelako esfortzurik egin nahi, eta erosotasun eremutik atera nahi. Sinistu eta ikusi. Jarraitu nirekin gehiago jakiteko. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula erraminta guztiak zure eskura oraintxe bertan. Eta kriston entrenamendua nire web orrian zure bizitza txikitatik sortzen hasteko. Sartu zaite! Zure energia erabilezazu nahi duzun hori lortzeko. Eta ez erabili beste norbait konbentzitzeko. Zeintzu dira barruko etsaiak gure helburuak lortzeko garaian. Beldurrak, zalantzak, kezkak, askotan barruko etsaiak, kanpoko etsaiak baino okerrakoak dira. Adibidez, bakardadea, gaixotasuna, azkenean gure barruakaldearekin borrokan egoten gara eta. Adibidez, zu ondo egoteko eskolan, eta ez bakarrik sentitzeko, lagun talde batera hurbiltzen zea, beste pertsona bat bakarrik uzten duen horietakoa. Zu zeiten duzu beraiekin egon, zu zeu ez bakarrik sentitzeko. Horrek ez dizu onurarik ekarriko. Bueltan etorriko zaizu, beti zuzena dagoena egin. Beste adibidea jarriko dizut, jolasetan edo kirolean trampati bat izaten balin bazea, azkenean emaitza, lortzen dezun emaitza, faltsua da, gogoratu ere egiten dezuna jasoko duzula. Gogoratu gure pentsamendu eta emozioen bidez sortzen dugula bizitza. Konfiantza izan beti zugan eta egintzazu beti zure eta besten ongizatea bilatuz. Arrakasta duen jendeak beti fedea eta konfiantza dauka hori lortuko duela. Zer gana hemen egiten dutena? Erabaki naiz eta ingurunea eta dituen baldintzak txarrak diren. Erabaki egiten du eta gero ekintzak aukeratzen ditu hura lortzeko. Naiz eta hutsegin, berriro erabiliko du informazio hori gauzak hobeto egiteko eta azkarrago bihurtuko da. Demagun zure helburua dela 500 euro aurreztea, jo nahi duzulako berdintzait Parisea zure gustoko ekipoa ikustera nola jokatzen duen partido bat ikustera. Egitea erabakitzen baduzu, lortuko duzu. Arrakastatsua den jendea toki guztietatik dago. Zer egin behar duzu? Hoiek begiratu eta ez besteak. Arrakasta duten adibidez, nahi duzu izan abeslari bat, arrakasta duen abeslari bat. Fijatu zaite, arrakasta duten abeslari horiek guztietan. Fokatu zaite zure ingurunean beti ongia zabaltzen. Gogoratu, fokatzen zean hori edatu, hasi egingo dala. Ez du inporta iraganean izan dituzun milaka arrakasta, hasten bazea negatiboan fijatzen, hori erakarriko duzu, eta alderantziz, porrot pila bat eduki dituzuen arren iraganean, hasten balin bazea gauza eta ekintza positiboetan fijatzen hori da erakarriko duzuna. Konprobatu zazu hori egiten ari zehala. Aurrera super txikiak eta super familia. Nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman.